Ikus-entzunezko bigarren mailako lehenengo modula izan da batez ere telebistako programa bat itea eta horretarako hainbat ariketa egin genituen lehenago, ba pixkat gure burua egokitzeko zetorrenarako. Egon gara pixkat platoa ikusten, gero egin dugu ba errealizadoren lana, prestatu ditugu albiste batzuk gero platoan agertu zirenak, eta egon gara hor buru belarri gidoian, grafismoan, eta ba, azkenean txukuntzeko azken proiektu hau. Ematen dizkiguen igual, aste bat edo, aste erdi bat edo la, ariketa txiki bat diteko, 5 minutuko saio bat platuan. Orduan aste dira nagurtzanekin landu ite genuen edukia, eta gero unaiekin platuan inite genuen. Arbi genekan gure publikoa jende gazti izango zala, ze, bueno, sentitze dugu igual ez da hola guretzako eduki, horrelako eduki ikan telebistan, orduan, ba, hortik anasita, egunero sortu zen, ba, pixkat, edukia eta koloriak eta estetika eta dana, ba, hori, hortik anasita gaztentzako zala jakin da, ba, bueno, hortik anasitzen lanean. Ba, zuzeneko egitea, izan da nahiko aberasgarria guretzako, pixkat munduan sartzeko, ze, ba, programetara joan gara, baina ez dakigu nola funtzionatzen duen berez programa bat egitea. Orduan, zaila izan da, lortu genuen, eta oso ondo atera zen, eta gainera esatea, jo, YouTube-en agertuko da, ez dakit nor konektatuko da, orduan, hor ja, sartu zara pixkat, el mundo profesional jartze duzu zure burua, en plan, venga, ondo egin behar da, ez da tontakeri bat. Oso aberasgarri izan da guretzako, ze, zango nuke, danetik ikasitela egiten pixkat, inoiz ez ginen konturatzen, telebista ikustian, zertzen horratzean, ez? Ni telebista ikusti normaliten nun, eta guain konturatzen ze lan da honatzean, albistean nola lan du, nola ez, hori da ikasi du, baloratzen zer dan lana, eta gero nola hil lana baita ere. Lagun batek esan zin, aber noiz, botatzen bigarren saioa, eta sinistu intzula, uste zumenetan zala programa, eta zimaz galetu zin, aber, itxoiten ontzala ostegunean, eta ez zela, sinizgarrien, nola bai.